Jaun Andreok, arratsalde on. Ongi etorri Getxoko zirkuitu uztailaren azkeneko egunarekin egiten da. Itziak dira, gutxik egin gabe elkartzen dela profesionala. San Inazio egunez Getxo eta inguruetako herrietan hedatzen den zirkuito honetan. Gaur goiz giro ilunarekin, urte sasoi honetarako giro umel eta freskoa izan dugu. Gehienetan bestelako izaten bada ere, aurten baliatu aurreko minutuetan, eguraldi grisa goibela izan dugu. Goizeko 7:00 inguruan euri jasa handia bota du, bai gero zorionez ez da euririk izan. Ateri izan dute eta tarteka goizak aurrera egin ahala zenbait unetan eguzki printza batzuk ere izan dira. Pelotoian 10 talde izan dira gaur, World Tourreko talde bakarra Movistar, Continental Profesionalak, Cofidis eta Caja Rural Erregea, etxeko taldea, bestea berriz Continental mailako Murias taldea. Hain zuzen Muriasentzat gaurkoa izan da denboraldiko azken lasterketa etxean, Euskal Herrian. Caja Rural bihar ere izango baita Donostian World Tourreko proban, gonbidatuta beste behin. Goizeko 9:30 hasi da proba eta hasi aurreko uneetan antolatzaileak eta agintariak ere bertan zirela, ohorezko agurra egin diete. Aurten ohorezko zuzendari lanetan Jon Talen izan da, Talen herbeheretarra, 1989ko ekitaldia irabazi zuen Talenek, esprina nagusitu zen, behean egiten zenean, jakina, gaur egun Talenek 50 urte ditu, 4 Tour, 2 Giro eta 3 Vuelta egindako izana da Talen. Bere garaipenik handienak Dauphinen eta Burgosen izan ziren, 21 urte zituela, esaterako Colorado Sprinteko munduko txapelketan zilarra irabazi zuen Jon Talen. Panasonic TVM eta Mercatoneko maillota jantzita gogoratzen dugu Talen ohorezko gonbidatua. Eta esan bezala, aurten pelotoian 10 talde izan ditugu. Abiatu bezain laster egin da ihesaldia, abiatu eta berehala 4 lagun elkartu dira eta ihesaldi hori izan da. Egun guztia iraun duena, guztia. Aurreneko ihesaldia, aurreneko itzulian alde egin baitute eta azkenekora arte ez du harrapatu pelotoiak aurrean elkartu den hirukotea esan beharko dugu. Hasieran 4 izan dira, baina errusiarra, Rusveloko Boev, oraindik ere buruan ageri zaigun gizona, gurpila zuratuta burutik kanpora geratu da. Getxo, Berango eta Leioan barrena ibiltzen da lasterketa. Itzuliak 17 kilometro ditu eta denera 10 itzuli ematen dizkiote, alegia 170 kilometroko saioa osatzen dute. Saio ezaguna azken urtetako gaitasun berberarekin, alegia txomintxuko aldapa ezagun honekin, lasterketa honetako igoera beti txomintxu izan da, azken urteetan ordea helmuga aldapan jarri dute, txomintxutik gora, Arkotxatik barrena, foruen kalean, Getxoko epaitegiaren aurrean hain zuzen. Lasterketak esprinter petoak, uste genuen alde batera utzi zituela horrelako amaierarekin, baina gaurkoan ze gertatu den kontuan izan da, bestelakorik esateko moduan gara. Gaur pelotoian den esprinterrik handienetako bat nagusitu baita Getxoko zirkuito honetan. Esan bezala lasterketa buruan hiru gizon, hemen da lasterketa burutik kanpora geratu den gizona Boeb, gurpila zulatuta, Rusbelokoa, ihesalditik kanpora geratu. Ihesaldian Caja Ruraleko gizona Luis Mas izan da, Muriasekoa Imanol Estevez eta Burgos B H-koa Pablo Torres. Atzean, ikus dezakezuenez, gorria nagusi, Cofidis, Bouhanniren taldea, Nacer Bouhanni, Frantziako Tourrean erretiratu egin zen aurreneko astean. Bizpairu eroriko izan zituen, azkenekoak erietxera eraman zuen Nacer Bouhanni, eta gaurkoa zuen hain zuzen Nacer Bouhanni, bere lehen lasterketa hau Bagot da. Joan Bagot, Jean-Claude Bagot, ezagunaren semea, Claude Bagot, laurogeiko hamarkadan profesional handia izan zen, bere semea dabil. Azken urte hauetan Cofidisen, eta Cofidisek, esan dizuegu, eta hor duzue, irudia hasiera hasieratik hartu du pelotoi burua eta pelotoia une oro gidatzeko erantzukizuna izan du. Buruan Pablo Torres, Burgos B H-koa, Muriasekoa Imanol Estevez, aurreneko urtea du profesionaletan, arabarrak. Imanolek 22 urte ditu, oso denboraldi polita ari da egiten, agerraldi bikainak izan ditu aurtengo denboraldi honetan, bere aurreneko urte honetan. Lluís Mas, eskarmentuz osatuagoa da, mallorkarra. Lluís Masek urte asko egin ditu, Pablo Torresek orain daraman mailotarekin, Burgos BH-ko mailotarekin aurreneko denboraldiak ditu. Lluís Masek Caja Ruralen eta agerraldi bikainak egindakoa da Lluís Mas. Aurten bertan Turkiako Tourrean azken etapan helmugarako kilometro terdira jo eta ustekabean harrapatu zen pelotoia, pelotoi buruan Cavendish zen, baina Cavendishen aurretik helmugaratu zen Istanbulgo helmugan Lluís Mas. Pelotoian Cofidisekoekin, Movistarreko gizon bat ere bai, Giovanni Visconti, lasterketa irabazitakoa, italiarra. Aurten ez du tourrik egin Giovanni Visconti. Aurten giroan izan da, giroan mendia irabazi du Viscontik, eta gaur lanerako zegoen Giovanni Visconti. Cofidis eta Movistar, eta gero hirugarren talde bat ere pasako da pelotoi burura. Hirugarren taldea Rusvelo izan da, baina gizon gutxirekin jarri da Rusvelo pelotoi buruan. Pelotoiak gidatu duen taldea gaur esan daiteke Cofidis izan dela bere osotasunean. Aurreneko itzulian jarri dira aurrean eta ez dute burua utzi lasterketa bukatu arte. Eta gero errematea halako eman dio Cofidisek egunari. Nahi bezalakoxea, beste helburu guztiak bete ditu talde frantziarrak gaur Getxoko zirkuitoan. 170 kilometroko saioa, gainerako taldeak aipatu ez baditugu ere, esan dezagun, Staff Masi, Cave Mobile, Inteja eta Bike-Ed, talde alemaniarra izan direla. Movistarren eta Caja Ruralen arteko beste aurrez aurreko bat zegoen iragarrita, aurreko larunbatean Ordizian bezala, Gipuzkoako klasikoan Caja Rural nagusitu zen, Madrazok irabazi zuen, eta Amets Txurruka podiumean izan zuen. Caja Ruralek, Izagirre menderatu baitzuten Caja Ruraleko bi gizonek Ordiziako esprinean, gaur ordea ustekabeko gonbidatu bat azaldu da Getxon, eta ustekabeko gonbidatu horrek eraman du sari potoloa. Pelotoi honetan, lasterketa bidaltzako gizonak hiru genituen, Lobato, Movistarren den Andaluziarra, Visconti, aipatu dugun italiarra, eta bestea Caja Ruralekoa, Carlos Barbero, iazko irabazlea. Lasterketa buruan hiru lagun, hor dituzue, Imanol Estevez, Muriaseko gizona, arabarrak mendiko pasaera guztiak lasterketa buruan egin ditu eta honen bestez ondo merezi eramango gaur mendiko saria etxera. 22 urte ditu Estevezek, aurten Madrilgo Bueltako bigarren eta azken etapan bosgarren egin zuen. Hori du denboraldiko posturik onena eta agerraldiak bat baino gehiago izan ditu. Hor duzu, mendiko sariaren bila Lluís Masek erasoa jo bere gurpilean Imanol Estevez, eta azkenean aise menderatuko du arabarrak. Caja Ruraleko gizona. Hor duzue. Errez menderatu du Imanolek Lluís Mas. Esaten ari ginen, agerraldi politak izan dituela bere debut urtean Imanol Estevezek Mallorcako bigarren etapan ikusi genuen aurrenekoz alde egin da, gero Algarben azkeneko etapan ibili zen, han Mas ere bai, hemen aldamenean dabilen Mas ere inguruan izan zuen Imanol Estevezek. Egun hartan besteak beste Txoperena, Castroviejo, Malori eta abar izan zituen Imanol Estevezek aldamenean azken 100 metroetan sartuta harrapatu zuten pelotoiak Algarbeko azken etapa hartan. Iheslariak eta pelotoi buruan gero Greipel izan zen eguna borobildu zuena. Hemen dugu pelotoia, pelotoi buruan Visconti eta Cofidiseko ordezkariak. Giovanni Visconti, Movistar taldeko gizona, Movistar garaipenez ondo dauten Movistarrek gogoratu, bukatu berri den Frantziako Tourrean bi gizon izan dituela podiumean. Nairo Quintana eta Alejandro Valverde bigarren eta hirugarren postuetan izan dira. Cofidisek bestalde dituen garaipenak gehienak Bouhannirenak dira, 6 lortu ditu Bouhannik, taldeak 12 ditu, herrialdetako txapelketak eta kontuan hartuta. Dudarik gabe taldeko irabazlea Bouhanni da. Hemen Imanol Estevez, Jon Odriozola zuzendariarekin. Muriasek garaipenik ez du. Garaipenetik gertu bai ibili da Murias, baina aurreneko urte honetan oraingoz ez du garaipenik. Esan dizuegu, gaurkoa izan duela Euskal Herrian azken lasterketa Muriasek. Murias, Burgos BH eta Caja Rural. Imanol Estevezek agerraldiak gehiago izan ditu, aipatutako Mallorcakoa eta Algarbekoaz gainera, Euskal Herrian bertan Indurain sarian ibili zen alde egin da, udaberriko klasikoan ere bai, Amorebietan, Han Torres aldamena izan zuen, gaur bezalaxe Torres, Egoitz Garcia, Barbero, Soler izan zirenan ihesaldian, gero Asturiasko bueltako bigarren etapan ere bai, eta gizon hau ere bai, Torres ere bai, beraz antzeko agerraldiak izan dituzte Imanol Estevezek eta Torresek aurten. Jesus Herradak irabazi zuen egunean, alde egin ibili ziren Pablo Torres eta bere gurpilean ageri den Imanol Estevez. Eta Luis Masi buruz zer esango dugu? Ezaguna da, aipatu dugu aurtengo Turkiako garaipen entzutetsua. Luis Masek 26 urte ditu. Iaz egin zuen aurreneko denboraldia Caja Ruralekin, iaz Espainiako bueltan hartu zuen parte, ihesaldi bat baina bai harrapatu zen. Iaz Espainiako bueltan. Arcosko etapan, ibili zen alde egin da, hurrena La Zubiakoan ere bai, A Coruñakoan ere bai, hor dira aldapa gora hasita, lasterketa buruan diren hiru gizonak, eta hemen atzean pelotoia, Cofidis, Rusveloko gizon bat eta Movistarko beste bat artean hartuta dituztela Getxoko zirkuito honetan, esaterako Lluis Masek, 2012an ihesaldian egin zituen kilometrorik gehienak gaur bezalaxe. Egun hartan Bizkarra, Moreno, Domagalski eta Rabi izan zituen aldamenean azken itzulian harrapatu zituzten orain 3 urteko ekitaldian. Eta orain 2 urtekoan berriz ere lasterketa buruan ibili zen gaur bezalaxe alde egin da Lluis Mas. Egun hartan, besteak beste, Pablo Urtasun, Ricardo García, Omar Fraile, Aritz Bagües, Perichon, Frapporti eta Abal izan zituen aldamenean. Eta egun hartan Perichon izan zen gehien iraun zuena. Gero Lobato irabazi zuen. Orain 2 urte lasterketa Fonsecaren eta Egoitz Garziaren aurretik. Hemen lasterketa burua Caja Rural Erregea, Murias taldea eta Burgos BH. 27 urte ditu Pablo Torresek. Bere agerraldiak Andaluzian, Zornotzan, udaberriko klasikoan eta Asturiasko bueltako bigarren etapakoak aipatu ditugu. Cofidis taldea pelotoi buruan, ehun guztia egin du Cofidisek pelotoi buruan. Cofidisek esan dizuegu 12 garaipen ditu, 12tik 6 Cofidisi Bouhannik eman dizkio. Eta Bouhanniren garaipenik handienak aurten Dauphineko etapak izan dira. 2 etapa irabazita da aurten Dauphinen. Nacer Bouhanni Tourrean Arras Amian etapan, laugarren etapan erretiratu zen bigarrenez erori eta gero. Gaur hondartzarako giro kaskarra izan da Getxo inguruan, zerua goibel, hala ere esan dugu Lasterketa iraun duen bitartean ateri izan dutela eta ez da gutxi. Lasterketa hasi aurreko minutuetan euri jasa handia izan baita Getxo inguruan. Caja Rural garaipenez aurten ondo da. Garaipen sorta polita du, azkena Madrazorekin lortu du Caja Ruralek. Caja Rural gogoratu bihar Donostian izango dela. Murias garaipenik gabe izan dugu eta Burgosek baditu garaipen batzuk. David Beldaren garaipenak hain zuzen, 3 proba ditu irabazi eta aurten David Beldak. David Belda izan da taldeko irabazle bakarra oraingoz. Eta hirura Frantzia aldean, Savoian eta Rhône-Alpes. Lasterketan irabazi ditu David Beldak. Denboraldiko talde irabazlea, gehiagotan aipatu dugun bezala, Etixx Quick Step dago 29 garaipenekin. Katusha bigarren, Sky hirugarren, Lotto Soudal laugarren eta Movistar. Hemen lasterketan partaide izan dugun World Tourreko talde bakarrak, oraingoz 27 garaipen ditu. Bosgarren postuan da. La Caja Ruralek oso denboraldi polita darama, 13 ditu irabazita 6 lagunekin. Cofidisek esan dugu, 12 ditu, 5 lagunekin irabazi ditu, 12 lasterketa Cofidisek. Bostekin eta batek hamabitik erdiak lortu ditu. Berriz ere aldapa gora, Imanol Estevez, Luis Mas eta Burgos BH-ko Pablo Torres. Aldaketarik ez lasterketa buruan, atzean aldiz bai, atzean mugimendutxo bat. Eta atzean Movistarreko Igor Anton izan da tarte batean pelotoiari aurre hartuta. Firsanov irten da Igor Antonekin. 25 bat segundoko tartea izan dute une batean Igor Antonek eta Firsanovek, baina ez dute lortu buruarekin bat egiterik aldiz. Pelotoiak berriz ere bildu egin ditu. Hor tartean zenbait kilometro izan diren Igor Anton eta Firsanov. Zortzigarren itzulian izan da aipatutako mugimendua. Ia pelotoi hauek gain gainean dute. Hemen Muriasek azken ahalegintxo bat egin du, Mas eta Pablo Torres atzean utzita, berriz ere pankartapen aurrena honenbestez pasaera guztietan arabarra izan da aurreneko postuan eta gero podiumean mendiko saria izan du Imanol Estevezek. Masek eta Pablo Torresek berriz ere bat egin dute Estevezekin, elkarri bostekoa luzatu diote, pelotoia gain gainean zutela ikusi dutenean. Eta hemen da pelotoia. Hemen da pelotoia eta pelotoi honetan ez da beste aldaketarik izango. Pelotoi honetan esprina izango da eta esprinean aldapa gora egiten den esprint honetan gaur pelotoiko esprinterrik handienetako bat izan da azkarrena. Nacer Bouhanni, Cofidiseko frantziarrak irabazi du Lobatoren eta Barberoren aurretik. Laugarren Rojas, bosgarren Maikin, euskaldunik onena Sanz, gero Madrazo, Salas, Ibai, Egoitz Gartzia, Txurruka, Pello Bilbao eta Aritz Bagoes sartu dira. Hor dituzue. Nacer Bouhanniren garaipena denboraldiko zazpigarrena. Tourren erretiratu egin zen, gaur izan du geroztik egin duen aurreneko lasterketa eta Getxon bi besoak jaso ahal izan ditu frantziarrak. Hor duzue errepikatuta, ondo menderatu ditu Nacer Bouhannik lasterketa bera Lobato eta Barbero, bata zein bestea, pro honetan nagusitakoak baitira. Protagonista nagusiek zer zioten entzun behar dugu segidan. Pedro Maria Goikoetxea lankidearen galderei erantzuteko helmugan lehenengoa irabazlea. Nacer Bouhanni. Victoire, c'est ma course de reprise après le Tour de France suite à ma chute. Donc, Garaipen polita dio. Voilà, je sens que ma condition est là. Tourra utzi ondorengo lehenengo lasterketa izan da. L'arrivée est peut-être très trop dure. Eta aldapa Ouais, c'était vraiment dur avec gogorra esaten zen berarentzat eta baietz esan du 94,55eko penditza, 7 kilometro bazela zerbait, taldeak hala ere oso lan ona egin diola, bigarren postuan utzi duela BBan eta azken 400 metrotan zuen guztia eman duela eta ondo ailegatu dela, esan du Nacer Bouhanni. 14% et j'ai réussi à prendre la roue et le déboîter dans les 80 derniers mètres. Le prochain objectif, le Tour d'Espagne. Hurrengo lasterketa. Oui, voilà, Tour d'Espagne. Vuelta, bai, buelta egingo duela dio. Aurrez hala Frantzian Poly Normand lasterketan hartuko duela parte, gero lehengo Tourra ere egingo duela eta azkenik buelta. La verdad es una carrera que me gusta bastante, venía a intentar ganar, es difícil, pero Bouhanni ha estado superior a todo y nos ha ganado. Lobato irabaztera etorri da, baina Bouhanni gehiago izan dela aitortu du gaur Andaluziarrak. Demasiado dura para sus características, ¿no? No, la verdad que no me ha sorprendido. Egia esan denok uste genuen, aldapa gogorra izango zela, Bouhannirentzat, baina Lobato esan du, ez, ezagutu izan duela horrelako aldapetan ondo Nacer Bouhanni eta gainera Frantziako Tourrerako ondo prestatuta zegoenez, ba, hori alde izan duela. Conseguir el segundo puesto significa que estás en buena forma. No, yo la verdad que no, todavía no. Oraindik ez dago sasoi bete-betean lepaustegia hautsita, oraindik lehiaketa de una lesión, llevo un mes egun batzuk falta zaizkio puntu harrapatzeko, hilabete inguru darama entrenatzen, oraindik zerbait falta zaiola aitortu du Lobatok. A Polonia. Orain Polonia egingo du, Juanjo Lobato. Coger allí ritmo para lo que viene de temporada. Bueno, Imanol, mendiko sasoia harrapatzen duen. Konforme ala zer? Bai, konforme gaude, ba, helburua hori zen, ez? Taldeari hemen etxeko lasterketan, ba, presentzia ematea eta helburua lortu dugu, eske pozik. Irabazteko moduan edo lehia horretan izateko inor ez zenuten, ezta? Bueno, zegoen hor Egoitzek, baina uste dut 10. egin duela, ba, hemen Bouhanni, Lobato eta Barbero bezalako gizonekin zaila dago, eta gero, ba, hori, ba, Egoitzek egin du 10. postua uste dut, ondo dago, baina, mendiko saria eta presentzia eman baino gehiago nahi genuen. Ba, helburua hori zen igual podio bat egitea, baina ezin izan da. Garaipena falta zaizuen, eta horren atzetik zabiltzate. Bai, oraindik ez ditugu lortu garaipenik, baina taldea ondo lan egiten ari da, eta bueno, a ber, orain Burgoseko itzulian zerbait egiten dugun. Eta hemen podiumean hor duzue Jon Talen, hor da herbeheretarra. 89ko ekitaldia irabazi zuen gizona gaur ohorezko zuzendari lanetan aritu da Jon Talen. Imanol Estevez, esan bezala podiumean, mendiko saria izan du Murias taldeko arabarrak. Eta ondoren ekitaldiko gizonik nagusienak euskaldunik onena, Enrique Sanz izan da, gogoratu. Eta hurrengo hiru postuetan, Bouhanni, Lobato eta hor da Carlos Barbero, egungo pelotoiko esprinterrik handienetakoa. Nacer Bouhannik distira handia eman dio gaur Getxoko podiumari. Eta podium honi gustoa hartu dioten bi lagun izan ditu frantziarrak aldamenean, Lobato eta Barbero. Eta honen bestez, bihar izango du agurreko lasterketa pelotoi profesionalak Euskal Herrian, hain zuzen gure errepidetan egiten den egun bakarreko lasterketarik handienarekin, Donostiako klasikoarekin, World Tourreko proba denez, parte zerrendan izen handiak ageri dira. Eta hauen berri bihar zuzenean izango duzue, kate honetan arratsaldeko 3:00 aurrera ordura arte, izan ondo!